txakolina, porto ardoa, azpizunaren zukua, zagarrak, ahatearen gibela, azukrea eta azpizuna. Osagaiak esan ditut eta hasiera nondik izango da. Bueno, hasiko gea zagarrak labea sartzen, Orduan botako jo azukre Osoik bihotza eta ezer kendu gabe. Bai, kenduleik esako, erditikan irekitxare, bai, berdin dioa. Zen geho kendu inbertzako, erdiko bihotza kendu inbertzako, eta geho ingo deu, tritura ingo deu. Ez daka beste zekatu ikan. Da, labien sartzeko, botako jo, azukre pixka botako jo, azukria, geho hau dana karamelitzako bezala itea. Eta botako jo txakoli pixkat, gauza gutxi, baina pixkat bai. Txakolikutua, lehutatzen nahi? Bota. Hori da. Bale, nahikoa. Eta ur pixkate bai botako jo, Hori da. Gero puria, hobetortzen goio. Ba, nahikoa horrela. Hora xen, labea. Hola, labea sartu, eta listo. Gero. Martxan. Bale. Oen jungo geaz, azpizuna eta ahatik gibela pantxan ikia. Erki da. Zati baki. Zati martuko dugu. Azpizuna hau behiena izango da? Hau behiena da. Behiena. Eta ahatik gibela ere, hola. Jaki, eleixoko da, erdiko trontzua, polita eta eharra baitara, ez da? Bai. Hori da. Listo. Hori joa eta gatzikan? Bai, olixo pixkat emango dugu, eta gatza ez, gatzak gero botako dugu, azkenin botako dugu. Bale, guazen kanpoa. Bai. Bueno, aurrena botako dugu. Barruan egustora baino gustu ematen du kanpo hartentzia, Beti, holako giru dagoenean, beti gustu hartzea. Ez daka baitzak ikan, ondotzeko. Hori pixka temora gehioan, eta azkenengo momentuan? Bai, gero markauko dugu hori da. Iun xamar do, eta hori azkarringo sakuta. Erki ba, zapilla ederra. Punto bautako dugu, igual. Bat. Oloak okasutan izaten da, pixka lehenotik joatea, osgailutikan temperatura ardezan, ez da? Hain lodila danean, batipat oso garantzizkoa. Bentaja mateu, zertzeko, gero ja, ez da isen gelditu erdixak ordina eta hotza. Hotza, hori da. Bai, eta ja... Gutxina eta hori ondo, baina epela. Bai, aurrez epeluta bali mao, hori errazoa da gero gutxina eta berua eukitzen, erdiko hori. Bueno, nahi ze, buelta? Bueno, buelta igual, emango jo. Hemetxen tori tresnak. Bai. Horra. Haloxe. Gero igual jarriko dugu alde hauetatik pixkana indain, Hori da, temperatura hartzeko eta bueno. Lau iskina markatu ezkeo geho, ondo. Bai, hobeto gelditzea. Hori dana da, segun ze loriero daukan, da zemateko beru dagoen plantxa eta danak, baina, bai hau kostakon gozako bezala pixkat eta... Erki. Bueno, guen jarriko dugu, tente jarriko dugu, porque ja azizako hau ja egiten, zemartzen, da... Vale, bitxarte hortan, kua ingo dugu. Vale. Horra. Kontuz, eltzi horreire, dana eltzi, bueno, nik hau honela xeneukiko lasai. Nere kontu. Azmalko dugu, bixon artian, Bixon artian, bai, hori da. Makina solomino bakar genindako izango zea. Baten bat, bai, baten bat. Gaurko honetan bat eta bea laguntzaileekin. Hala, errazu ja, hobetu ja. Hori da, guztora. Kampuan gaina eta... Karo, kontu kontari. Hori da. A ver, baina aldamenien jarrikia ingo sakuna da, alde lorixe hori, de. Bai, honeire bulta matien nahi? Igual, bai. Hola xe? Hola xe, arki da. Arki da, hola xe. Geldi. Hori pika kolore pizkatatu da xen, lako jo. Biozai hauek osonak. Azpizuna eta... Gibela. Ahatearen gibela. Hauek betiko klasiko bada, baina ez honek ez du fallatzen. Baina, bueno, egunero ez ditugu jaten eta... Egunero jateko ez, egunero jateko porru Kartan, eta tokatzen marin bada, ezkontzetan ere bai. Hori da. Gaur egun, bai. Ez, hainitan bentatzen, gaur egun ezkontzetan, lehen biziko galdera izaten dela,
ea alergikorik badagoen, zeliakoak eta holako galderak egiten dituzte, ezta? Galderak bakarrik ez, holakoak ugaritzen ari da. Ugaritzen ari da, ezta? Bai. Eta ezkontza bakoitzeko menuetan jartzen du, ze arazo dituen norbaitek. Bai, eta bakoitza itxesako hainbeste klase dagoez alergikoak eta intolerantziak eta orduan bakoitzai bere menuen berzetezako. Orduan garrantzizko izaten da. Garrantzizko da. Hori da. Ezkontzetan, zerbait alergia hola daukizkio, abixatu eta arazorik ez. Bai menu aldatzeko, pertsonalizatzeko eta hori dana egiteko prest. Hori da. Azpiko intxangoa. Hori da. Eida itxura hona. Urela, zazakin da. Nahi gutxin da, gustatzen zaten, nik ate ingo nuke, Ez, honik gane, hau itiago hori ingo perfecto. Ea ba. Uziko da, geho zeuzea botatzen. Hori da, bazpan ez dati zoizia zu galdetu eta nahi gutxina. Beru eta gutxina. Baina, beru ure bai, Bai, uste ja... Zetxena, Nintxen? Nintxen, aldamenean jarriko dio baita. Ez hau gaini jarriko jot, gaini, zuzenian. Erki ba. Zuzenian, harta gero dituzako nare, solo nion gaini ero ikusako, eta kalteik batez, dana bentaja. Hori da. Bueno, nik eta hau... Kali politxoko dagoen. Polito ba, garrazoen, bai. Listo, venga. Bale ba. Amitxen utzi. Eta guazen barura. Bai. Amitxena, listo. Hemen. Bale. Oan ja daukau, saltza itxeko oportugakin. Hori da, listo, martxan. Bai. Topen. Okingo duna reduzio txiki bat ingo jo oportuena. Bai. Eta geobotako jo ja solomiluan kuko ja indalo. Hau ja berua daukau, orduan. Berua, bai. Botako deu. Ja está. Porto ardua. Hau lagan berda pixka reduzitzen. Karamelitza bezala ikia pixkat, honek estante gozo da gure daukata. Gero ja, botako jo solomiluan azpizuna jukua, ez? Bai. Hau lehen osan de, aurreko gunetan, baten esan genuen bezala, itxe deu solomiluen zainakin da, ezurrakin da, itxe deu, zea bat. Labian koloria eman, dorau bat eman handixan, eta gero ja itxe deu horrekin irulau reduziokin, zea bat, kuku bat, da honek erkutzen. Hori da, zainak eta hori azalak eta koloria eman, ontzi batien ipini, ura, barazki batzuk ere bai, ez da? Bai, tipula eta batxuxa. Eta baita ere ardo beltza. Errixako gugakin. Erdira mugiztu da. Ja, erdira, baina geixo, hemen ja gutxi gilditza. Egon ja botatze jo gau. Hala xen, egon ja iratzeko. Hori da, bizkat irakin. Bai, horrela neko du. Bizkatin berdu irakin eta testura bizkat hartuko. Gorpuz bizkat hartu eta listo. Bai. Earki ba. Eta bitartean apainu ingo dugu. Apainu ja hau ez da dakau, bukarte delmeko. Hori da. Bueno, amenak hau, zagarra puria. Amenak hau zagarra puria. Zagarrak labean egin, bihotza kendu, baina gero azal eta guzti birrindu. Bai, hori da. Birrindu eta listo. Eta gero iragazi, jo azalak eta tekstura ona gelditzeko, ezta? Hori da. Hori da, zate deu, prepatze du, ikusi kolore daukan. Itxo bali maezu zagar berdiakin, ertengo itxu beste kolore bat, eta azkenian... Kasu hontan, zagar gorriak erabilitugu, eta tonalidadi ere, alako mokua. Hau edako ja preparauta. Azpizunai botako jo gatz pixkat. Azpizkat. Listo. A ver, nola guea. A ver, gusto guea ezun. Itxura oso ona. Itxura bauka bai. Hau atzea ez da? Bai, hori da, listo. Hau bota honi hori. Bizkat hori botako jot ez da? Hori honea bota. Hori de dana hona, ez da? Bai, hori zizan. Horak ez da gaizea erratxarri.
kolore, A ber, zer iruditzen.